Ongi etorri Do It Yourself IoT irekia ikastarora. Bide honetan, IoT munduan, izugarri erabiltzen den protokolo bat ikusiko dugu. Bai, MQTT-eri buruz ari natzaizue. Bide honetan, MQTT-ren ezaugarriak eta funtzionamendua aztertuko dugu. Azaitezen ba. MQTT 1989 urtean asmatu zen orduan IBM-ko ingenieri zen Andy Stanford Clarke eta Cirrus Linkeko Arlen Nipperi esker. Protokolo honek azken urteotan arrakasta itzela izan du IoT teknologiekin loturik. Protokoloa berez bateria erabiltzen duten nodoen erabilera optimizatzeko sortu zen. Oso enfokatua mugikorrek erabiltzen dituzten protokoletara. 2G, 3G eta bar. Baina gaur egun, gatewaytik gora datuak bidaltzeko erabiltzen da batez ere. Bere ezaugarrien artean, hauek aipa ditzakegu. TCP/IP estakian oinarrituta dago, beraz, derrigorrez Ethernet edo Wi-Fi erabili behar dugu. Banda zabalera gutxi kontsumitzen du, HTTP baino askoz gutxiago. Oso azkarra da. Erreza implementatzen. Datuekiko agnostikoa. MQTT-ek jarraitzen duen arkitektura publish-subscribe ereduan oinarrituta dago. Arkitektura honek izar forma dauka. Erdian broker lanak egingo dituen aplikazio bat eta honekin konektatuta bezeroa. Bezeroak honako profilak har ditzakete. Publishers. Mezuak publikatuko dituzten bezeroak, gure kasuan normalean sentsoreak izango dira. Subscribers. Gai edo topik ezberdinetara arpidetuko diren bezeroak. Edozein bezerok publish eta subscribe egin dezake era edo une berean. Gainera, bezero bat berak publikatzen dituen mezuetara arpidetuta egon daiteke. Hau interesgarria izan daiteke adibidez, bezeroa jakin dezan publikatzen dituen mezuak beste bezeroei iristen zaizkiela. Publikatzen diren mezuak beti topik batekin lotuta egongo dira. Topika esplikatzeko adibide bat erabiliko dugu. Suposa dezagun MQTT erabiltzen ari den temperatura sentsore bat daukagula gure etxeko logela nagusian eta gure mugikorreko MQTT bezeroaren bidez temperatura datu hori jaso nahi dugula. Sentsoreak datua publikatzen du, brokerrak jaso eta bezeroi bidali. Baina datu hori mugikorrean jasotzeko non arpidetu behar da gure mugikorreko bezeroa? MQTT-en hori publikatzen duen bezeroaren bitartez egiten da. Hau da, kasu honetan, temperatura sentsoreak esan behar du non publikatuko duen temperatura datu hori, non komila artean, zeren berez ez da leku fisiko bat, baizik identifikadore bat da. Kasu honetan topika horrelako zerbait izan daiteke. Etxea, barra, logela nagusia, temperatura. Beraz, topika beti publikatzen duen bezeroak definituko du. Kasu honetan sentsoreak. Eta datua jaso nahi dugun bezeroa hor arpidetu beharko da. Kasu honetan adibidez mugikorreko bezeroa. MQTT-en ikusten duzuen moduan topika askatasun osoz definitu daiteke eta datua jaso nahi duen bezeroak derrigorrez ezagutu behar du zein topiketara arpidetu behar den datua jasotzeko. Honek bere abantailak eta desabantailak ditu, baina honi buruz hurrengo bideoetan hitz egingo dugu. Aurrera jarraitu baino lehen esan topika eratzeko garaian, kasu honetan erabili dugun irizpidea sentsorearen kokapen fisikoarekin eta datu motarekin erlazionatua dagoela, eta azpimailak egiteko beti slash ikurra erabili behar dela. Ikastaro honetan, erabiliko dugun brokerra Eclipse Fundazioko Mosquito da, eta bere funtzioen artean topik ezberdinetan jasotzen dituen mezuak kudeatzea, filtratzea eta arpidetuta dauden bezeroei bidaltzea egongo litzateke. Mosquito software askeko aplikazio bat da eta normalean zerbitzarian instalatuko dugu. Baina momentuz, frogak egiteko, Eclipse Fundazioak bere webean eskaintzen duen soluzioa erabiliko dugu. Soluzio hau nola erabili daiteken jakiteko, hurrengo estekan begiratu dezakezue. Nahiko erraza da.
Behin brokerraren helbidea eta portua jakinda, egin beharko dugun lehen gauza MQTT bezero bat instalatzea izango da ordenagailu edo mugikorrean. Bietan instalatzea gomendatzen dizuegu. Horrela, zuen etxeko bakardadean frogak egin ahal izango dituzue batetik bestera. Interneten MQTT-ren bezero ezberdinak daude, baina ikastaro honetan erabiliko ditugun bezeroak hauek dira. Ordenagailuan MQTT FX, Linuxen eta Windowsen instalatu daiteke, eta mugikorrean berriz, Play Storetik, IoT MQTT Dashboard. Guazen MQTT FX ordenagailuan instalatzera. Horretarako, pantailan agertzen zaizuen webgunera joango gara eta bertatik azken bertsioa deskargatuko dugu. Windowsen exe arxibo bat eta Linuxen dev arxibo bat. Behin artxiboa deskargatu dugula bere gainean birritan sakatu eta instalazio prozesua hasiko da. Mugikorreko bezeroa instalatzeko, Play Storera joango gara eta lehen esan bezala IoT MQTT Dashboard bilatuko dugu eta instalatu. Behin bezeroak instalatuta dauzkagularik, brokerra konfiguratu beharko dugu bezero bakoitzean. Bezero guztietan prozesua antzekoa da, beraz nik ordenagailuko bezeroan nola egiten den esplikatuko dizuet eta zuek ondoren mugikorrekoa konfiguratzen saiatuko zarete. Guazen ba ordenagailuko bezeroa konfiguratzera. Bezeroa ireki eta konek botoi ondoan agertzen den konfigurazio ikonoa sakatuko dugu. Leio bat irekiko zaigu eta bertan datu hauek sartu beharko ditugu. Profile Name. Bezero bakoitzean broker ezberdinak konfiguratu ditzakegunez, hemen brokerra erraz identifikatzen lagunduko digun izena jarriko dugu. Adibidez, Eclipse Public Broker edo zuek nahi duzuena. Profile Type. Kasu honetan, bezero honek bi aukera eskaintzen ditu. MQTT Broker edo Google Cloud IoT. Guk lehenengoa aukeratuko dugu. Bigarrena, Google-ek Cloud-ean eskaintzen dituen zerbitzuak erabiltzeko litzateke. Broker Address. Lehen komentaturiko web-ean begiratuta, hemen, Eclipse Fundazioak eskaintzen duen brokerra, iot.eclipse.org helbidean dagoela ikus dezakegu. Beraz, helbide hori kopiatu eta bertan itsatsi. Broker Pop. MQTT-ek berez 1.8.8.3 eta 1.8.8.8.3 portuak erabiltzen ditu. 1.8.8.8.3 aukeratzen badugu, informazioa bezerotik brokerrera enkriptatu gabe bidaliko da. Eta 1.8.8.8.3 aukeratzen badugu enkriptatuta. 1.8.8.8.3 aukeratzen badugu, beheko menu honetan, SSL/TLS aukera sakatu eta Enable SSL/TLS aukeratu behar da. Bestela, ezingo gara konektatu. Hauek berez protokolo kriptografikoak dira zerbitzarien artean konexioak era seguruan egiteko. Client ID. Hemen bezeroaren izena jarri beharko dugu. Bertan agertzen dena erabiltzen saiatzen bagara, hau, ziurazki konektatzeko arazoak emango dizkigu. Izen hori erabileran egon daitekelako. Beraz, guk nahi dugun izena jarri dezakegu edo Generate botoia sakatuz berri bat sortuko zaigu. Honekin nahikoa izango da brokerrera konektatzeko. OK sakatu eta hasierako leiora bultatuko gara. Orain Connect botoia sakatu eta dena ondo joan bada, konexio leza berde jarriko da eta aukeratu dugun portuaren arabera lez honen doan agertzen den kandaua irekita edo itxita hartuko zaigu.
datuak enkriptatu gabe edo enkriptatuta bidaltzen ari garela adieraziz. Portu bezala pasortzi sortzi dira okeratu badugu kandaua irekia, eta sortzi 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 dira okeratu badugu itxita. Bakitxo, bezeroa brokerrea konektatzea lortu duzue? Bai, ez da? Ba orain, saiatu zaitezte mugikorreko bezeroa konfiguratzen. Askoz errexagoa da. Hitz egiten dugu.